Ongi etorriak aste honetako polidorora. Aste honetan daukagu gonbidatu nahiko berezia edo ezoikoa, ze berez ez dago nolabait ez dago gaurkotasunari lotuta, metalde berean bai, baina bueno, gurekin daukagu izango dugu Manolo Plaza, berak 42 urtez bete du Olentzeroaren rola Amurrion, eta bueno, zalantzarik gabe eskualde honetako Olentzerorik emblematikoena da, ezagunena, ziurrenik, badaude ere beste batzuk, baina bueno, horren beste urtez egin duena bera izan da, eta bueno, berak iragarri du berriki, utziko diola lan hori egiteari, eta horri buruz arituko gara berarekin, iragana eta baita etorkizuna. Horregatik, bueno, gaur, Manolo Plaza. Da, esan bezala, gaur Manolo Plazarekin hitz egingo dugu, berak hainbat urtez egin du Olentzeroren, bueno, hartu du Olentzeroren rola Amurrion, eta berriki, Manolo, adierazi duzu, bueno, aurten izango dela zure azkenengo urtea, Olentzero bezala, Bai, eta, bueno, lekukoa utziko diozula beste pertsona bati, ezta? bueno, ja aurten 42 urtea izango da, Mhm. eta ez da makala, ez da. Eta, bueno, ja neraman ez dakit, hiru palau urte, nik uste dut, pandemia pasa eta gero edo agian hortik, neraman ja buruan hori pentsatzen erreleboa. Mhm. Baina beti niratxetik zegoen etxeko arduradunak, ama eta alabatxoak hai esan ez aita ez utzi, segin eta baina ja aukeratu dut aurten azkena izango zela. Pena da, bai, baina baita nekagarria. Mhm. Pentsa egin behar duzu aurreko mutila mangamotz eta hori ja ena izela. Mhm. Dena den, nik uste dut, ez dakit edo kanpotik nire pertzepzioa da, adibidez, azkenengo gabonetan, sekulako agerraldi kopurua egin zenituela, ez dakit okerna bilen, edo beti izan den horrela, baina San Roque, herrian, kale jira, gero beste herri batzuetara ere mugitu zara. Orduan, zera, inork ez dizu leporatuko zure lana egin ez duzunik? O, espero dut, ez? Espero dut, ez, baina bai, beitu, ni nire olentzeroko, bueno, olentzeroren bizitza, baina neurea personalki, ba, hiru fase edo hiru etapa dago, adibidez, lehena, erreena, Aiamurrioko erreena kuadriarekin, eta bakarritzen aiogeita lauan kale jiratxo eta gero aiogeita bostean normalean aibarrara eta menagaraira. Bueno, badakizuan daude Bai, behar hori bereziko da. zentroa. Ez, baina bereziak hemen, Mhm, hemen, hemen, mhm, hemen. Eta oso hunkigarria da. Eta hori. Gero zen udaletxeko era. Eta ja udaletxeko era zabaldu zen. Adibidez, egin genuen olentzero txikia. Eta da, ja, eskolaz eskola. Eskolaz eskolak eta gero beste gauza bat. Eta gero, orain dela 25 urte gutxi gora bera, sortu zen ohiturak taldea eta ja goraino joan zen dana. mhm. Hore, ohiturarekin, hori egiten duzu kale jirak, agerraldiak, esan bezala hori azken urtean adibidez ere egon zarete San Roken, San Roken txandaka joaten da komendien, jendea, bai, eta komendin. bai, hori, eta bueno, ja, joe, oso polite da, baina nekagarria, eta pentsa egin behar duzu, ni ja, orain bertan jubilatu naiz, baina nire benetazko la, Lanpostutik, bai. baina nekagarria da, ni gogoratzen dut orain dela, 42 urte, nola sortu zen? Beitu, soldadizkoa aiamaituta gero, eh, etxeran buelta, ni neukan barruan zeo zer, zeren, gauzatxo bat, ari bidez. Soldaduzkan beti, zu baskoa zara? Bai, baskoa naiz, baina euskalduna ez.
hori zen, eta neukan hori barruan, eta aekara joan nintzen ikastera. Mhm. Bueno, kurtso intentsibo baten bila, eta hori, eta behin bat, aiagertu zen Laudioko kiski. Ez, Mhm. ezagunak emetik, ere bai, esan ez. Mm, Gure olentxero, zoroen aldama zen, aurrekoa, bueno, itxura zozo ondo, baina ja euskerak ez ekien bera. Mhm. Eta ja zegoen hori ikastolan martxan ja. Mhm. Zegoen eta ni harrituta zeren 13 ginen eskolan. Bueno, klasean, han, bertan. 12 emakume eta gizon bakar. Mhm. Eta toma zuretzat. Eta ze moduz izan zen lehenengo esperientzia hori? Ze esan, ni joan nintzen nire digitalesko erloioa, karterea poltsikoan, baina bai polita zen, adibidez, aiumentzat, aiarraroa zen. Etorri zen tipo bat, haundia, bizarduna, mangamotz, hori zen behar dugu, baina bai polite da, eta azkenean, geratu nintzen, pizkanaka, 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 mamia bezala, Mhm. aiartzen duzu eta oso ondo. Mhm. O- Eta zerk bultzatu zaitu 42 urte, 42 urteren ostean ustea, esan nahi du horrek, ez nahi, 42 urte segon zarela olentzero izaten. Zerk motibatu zaitu rol hau hartzen? Bueno, aiumen munduan oso polite da, baina gauzatxo bat, badakizu zer, ni sarritan, nire etxera urtero eramaten dut aiemandako gehiago baino. Mhm. Maitasuna, kaleko mai, bueno, dana, oso polite da. Eta politena da, zera da, umek, ni olentzero naizela, sinisten dute. Hori da, importanteena. Orduan, bai, hombre, polita da, olentxero potolo, bizarduna, eh, ba, Bai, makillatuta eta guzti. hori, karakterizazioa ondo dago, baina ez da dana. Adibidez, hau da aiantzerkean bezala. Sinisten, zuregan sinisten duzu olentxero zarela, bestei, ematen diozu, Mhm. hori da. Eta zera, noizbait egin duzu kalkula zenbat jende eseri den zure hanketan gabonetan? Ez dakit, baina beitu urtero gutxi gora bera, egiten paketeak, ezta? 1.100, 1.100 eta soberan agian 100 eta piko, orduan, pentsa. Hori, bider berrogei aiaraldea osoa da. Bai. Adibidez, Aranbion, Aiamurrion, Menagarain, Ibarran, eta gero, dozein lekutik etortzen dira, adibidez, Zenrokera eta aieta goikomen dira. Mhm. Goikomendideko ez daki zer, zeo zer berezia, magia zinguratuta, eta pentsa egin behar duzu, han, aiarabako pagorik handiena daude, han Mhm. bertan. Eta gainean txondorra, ikusten duzu, gorbeia. Eta, bueno, guretzat da, kotxez, 10 minutu, eta han gaude, baina aiumiarentzat da, egon gara Olantxerren olentxeroren etxean. etxean. Mhm. Eta, bueno, uste dut, belaunaldi ugari pasa direla zure hanketatik. Nola da lehenengo belaunaldien seme-alabekin edo batzutan ilobekin ere, ez? Bai, baita. Tratatzea. Nolakoa da, ez dakite, urteen poderioz hori ikustea esatea, bai. Ja ez da, hau, da bere semea da olaba, edo da bere batzutan, aipatu dira lehen, ilobak ere batzutan, ez? Bai, eta nire laba, Adibidez, nire laba jaio zenean,
bueno, jende gozteak zegoen hor, urduritasunez beteta hai esanez, ostras, Nola kuadatuko utziko dugu hau? duela, ez da? Utziko duela, bera, baina ez, eta nik etxean ari bidez, eh, alabarekin beti gauzatxo bat esan nion, zera da, Jone, hori da nire alaba, Jone, badakizu, olentzero leku guztietan, hai ezin duteko, ez da? Orduan deko bere laguntzaileak eta kai hemengoa naiz ni, Mhm, eta bera, bai, aita, ze ondo, orduan, jende guztiak, esango diate, olentzero naizela, baina zu badakizu, benetazko olentzero mendian dago. Eta noizbean behin, mendira joan, ontoren bilat, aiari bidez, eta alabatxo esanez, aita, gaur, ikusiko duzu olentzero? Ez daki, bera nahi badu, bai. Ba, agendan badauka lekuren bat. folleto batekin hori, esaiozu gordetzeko, olakotxo pare bat. Bat niretzat eta beste bat ez dakue. Hori joe niretzat zen oso polite. Gero, belaunaldi, bueno, bi dira ja, bueno, etortzen dira, eta ni oso maitatua sentitzen naiz haientzat. Eta ez bakarrik gabonetan zeren, ni kaletik joaten naiz eta aiumiak olentzero, eta ni aiagurtzen dut. Eta olentzero dela, eta ni hau egiten dut beti. Badakit zer egiten duzu, ondo portatzen zaren edo ez. Hori da, hori da. Eta, bueno, claro, hemen nik uste dut, dudari gabe, ez dakit eskualdeko edo Euskal Herriko lentzerorik famatuena izan zaren, osea, nik uste dut oso irudi arketipikoa bilakatu dela zuren, EITB-n oso ohikoa izan da ere zure irudia ikustea. Claro, horrek badauka bere abantaila dela ikonikoa bilakatu dela Olentzero Amurrin, baina claro, orain daukagu erronka bat dela lekukoa pase behar duzula, ezta? Nola izango da prozesu hori? Nolakoa? Bueno, lehendabizi aurkitu egin behar dugu beste olentzero bat, eh, berarekin egongo gara, zer hor dago transizio bat, eta nola egin, segurazkit, olako bideotxo bat edo zerbait egingo dugu, lekukoa pasetako. Hori, hori izango da. Orain zehazki, ez daukagu, baina gutxi gora bera, hori egingo dugu, zeren, estela, bera joango da gelaz gela edo eskolaz eskola, eta ume guztiak, Ja, zer esango eta esan, hau ez da zeu urterokoa. ezara olentzeroa. Hori da lehengo gauza. Eta bigarren gauza da berarekin hitz egin, esateko bera izango da olentzero, eta bera sinistu behar du olentzero bakarraz dela, Mhm, behintzat. Hori, ez dakit, Hau da asmo bat. mhm. Bueno, Eta momentuz nola doa, ez dakit castinga deitu duzuen, edo nola, edo oraindik ez zareten jarri, nola doa kontua. erreza ez da, eta gainean aurten gauzatxo, bueno, askoz gutxiago ez, baina gauza gutxiago egingo dugu. Izutzeko ez urrengo lentzeroari. Mhm, Adibidez, pasaden urtea egin genuen San Rokena, goiko mendiena, eskolaz eskola, 3 egun, olentzero eguna, eta gainean olentzero eguna da goizez babion egon, baita, bai, egia. hori da. Eta gero, 25ean, egiten dugu, txintxilikatzen ditugu, eskutitz guztiak, plazan, eta gero joaten gara egoitzetara. Mhm, Osunki garria da, mhm. Baita, kontuz, kontuz. Beitu, gauzatxo bat, badakizu zer nahi duten umeak? Zu haiei hitz egitea. Eta gure adineko gureak, zuk entzutea. Hori nahi dute. Eta hori ikasten duzu berehala. Mhm, Baina baita polite da, mhm. Eta, bueno, suposatzen dut,
arrazoi ugari, direla medio utziko duzula, bueno, ardura hau utziko duzula ardura hau hartzeari, baina pentsatu duzu zer nolako, suposatzen dut, karo, horrek abantaila batzuk emango dizkizula, baina pentsatu duzu edo irudikatu duzu zer sentituko duzun olentzero izateari usten diozunean, zer nolako hutsune sentituko duzun edo zer botako duzun faltan? Ba, hori galdera ona da, zeren bitu, nik 52 urte, eta beti gabon gaua olentzero jantzita etxean, nire etxean, lehendabizi zamarren etxean, orain nire etxean, eta ez dakite desberdina izango da, baina baita, ba nik ai esango dut. Orain ezagutu dut olentzero. Bera, bueno, hau da txantxa bat, ez da. Zeren izarritan, ai esaten dut, bani, inoiz ez ikusi dut olentzero. Orain bai, orain aukera Manolo, izango duzu. Manolo Plaza bezala. Ados, hori. Beste gauza da persona, ja, baina Manolo Plaza bezala da Amurrioko bakarra. Bai. Amurriko guztiek ikusi dute lentzero azken 52 urtetan. Baina Manolo Plaza ez. Eta zera, urte luze hauetan, suposatzen dut, pasadizo pilo eta anekdota pilo izan dituzula, baten bat zuretzat bereziki garrantzitsua edo hunkigarria dena, hola noizbait, zure sofan Jo, ditut, eserita zaudela bueno, gogoratzen duzuna? batzuk, adibidez, bata, aiagian, politena ez, baina bai, eh, aiaitite, aiamamak, etortzen dira bere bilobarekin, ai esan ez, bani egon naiz zure belaunetan eserita, ai eta orain, ai ekartzen dizut, Mhm, neurea. mhm. Eta hori, jo, polita jo, ostras. Eta baita, sartzen hau, ez Ja, pentsa, bueno, ez pentsa, alde txarra ere badauka horrek. Gero, beitu, hori ba, bueno, kontatu dut nire alabarena, esan ez, jo, aita, esaiuzu olentzero hori, hau, Katalogoarekin hor. hau, hau gordetako, eta beitu, bera, egon da nirekin, baita Ibarran, Menagain, eta leku guztietan, eta azken urtetan, hauek, eta gainean, parte hartu, ja, oza, entolaketan, eta hori, eta, bueno, berari esker, azken jai urte hauek, bete ditut. Mhm. Bestela, ez dakit. Eta amaitzeko, nola... Eta behitu, Mhm. azkena, politena ez dakit. Baina behitu, gogoratzen duzu, Jugoslavia goia Bai, zatitu zenean. gudan, etorri ziren aiamurriora bueno, Bai, bosniarrak. berez, bat da gure lankide. Bai, behitu, zegoen aiantxineko Guardia Zibileko kuartelean, eta hori, nik aiezerita, poltsak ematen, aipuinak eta danak, eta etorri zen nire gana, emakume potolo bat, ez da, eta umiarekin, umiak nire belaunean, aietani, berari, euskeraz hitz egiten, eta nire atxetik baten bat. Bosniarria dela. Euskeraz ez dakit. Aietani, segidan, berarekin. Eta Bueno, begiratu ziurrenik dut, gazteleraz ere zekien. ez. Eta zegoen bere ama, posposik zeren. Bueno, ikusi zuen bere alabatxo, ez daki zer zen alaba edo hori, posposik, eta bera zegoen posposik, eta nik, jo, ostia, sentitu nintzen, nola, beitu, hezkuntzak utzi aparte, dana utzi aparte, eta hor zegoen magia pixka bat, hori da. Mhm. Eta guretzat, zarritan, gabonak dira, horiek, egun magikoak, elkartzen gaituenak, Mhm. hori, eta zegoen hori. Bai, beste ardura Eta, batzuk agian geratzen direla baztertuak eta eta nik zentratzen esan gara horretan. nion, ezertzeko, bueno, beste belaunean. Eta bera, geratu zen ora aiarritutak, eta, bueno, eseritu zen, eta aldegin baino lehen, bueno, musu bat emon, eta esan ez,
bueno, bere hizkeran eskerrik asko. Mhm, Eta hori polita zen. mhm. Eta hori, lehen esaten nizuna por bat amaitzeko, nola hartu du jendeak erabakia? Esan nahi du, jendeak, esan nahi dut, elkarteak, eta oro har, amurrioarrek, nola hartu dut, esan bezala zu apur bat, ikono bat zara, nahi, eta ez, Bueno, mm, badakizu zer, alde batetik penaz, zeren haientzat olentzero naiz. Eta beste aldetik, ulertzen dute, 40 urte, bueno, 42 urte, ulertzen dute, baina bai, penaz. mhm. Eta nire ere bai penaz, baina aurrera paso egin behar dugu ja. Bai, ardura pasa nahi duzu. Bai, bai. Eta ez ni bakarrik, adibidez, aioitura taldeko jendeak, gehienak, Ja, adinekoa gara ja, orduan, bilatu egin behar dugu, hori errelebo. bai, agian Lekuko zure txiki kasua bat eta, oso ikusgarria izanik, bai, agian jendeak hartu behar du txipa, ja, ba, olentzero nahi badu, parte hartu behar duela edo implikazio apur bai, bat behar dela, ez? adibidez, olentzeroena oso polita da, baina pentsa egin behar dugu atzetik euki behar duzu bi gauza garrantzitsuena. Bata, talde hon bat, laguntzeko, lan egiteko, eta gero, etxekoak. Mhm, Zurekin egon behar dira. Oie, betetzen badituzu, erdia baino gehiago eginda dago. mhm. Gero ja, bestea, zeu berta, Zu bueno, jarri behar zeu duzu. zari, bai. Nola bai, eta nahi, berdin zait. Mhm, Baina hori da, eta polita da. Eta lehengo gauza, hori eukiz gero, bi gauzak horiek zure eskutan dago. Orduan, zer egin behar duzu? Aiumek sinistu egin nahi dute. Bai, orduan zure eskuetan dago, hori transmititzea, mhm, emotea hori. mhm. Ederto, bueno, ba, ea topatzen duzuen, bai, okturak elkarteak eta zuk, norbait, irizpide horiek jarraituko Nahi ditu. duzu? Nina, uste dut apur bat argala naizela. Hori eta arazoa. Kasi urte bat eta pillo, Pentsatuko dut. Eta bueno, ere uste dut, badela ere unea aitortzeko ez aiturak elkarteak egiten duen lana, eta bueno, Bai. eurek ere ez dakite epe ertainean edo epe luzean, beharko dutela ere, bueno, zuk bezala, beharko dutela errelebo bat, txandaldaketa, eta bueno, jendea ere hasi behar dela kokatzen bere burua, bai olentzeroren tokian, zein oiturak elkarteko jendearen tokian, zeurek ere antolatzen duzte protesta manimototzen saioak, eta bueno, Saioak, hori. Galegiran dago ere txokolate jana, eta zurekin joatea, Bai. eta jendea Ardo biratzea, ekonoa, geroa. opariak, eta dana, bai. Eta gero, goi komendin, etxaki behar duzu, haiek, goizeko 6etan, aieltxaten dute, dana prese egoteko, eta gero, badakizu, bildu egin behar dituzu gauza. Mhm, Eta, bueno, kriston lana da, benetan, eta San Rokena ere bai, bueno, dana da lana, baina, bueno, gogoz egiten dute, eta, bueno, eta ni pozik. mhm. Ederto. Bueno, ba, mil esker, eta orain daukagu urte bat, ez, Bueno, urte zure eta ikusteko. piko, ja, aurten, egingo dut, orduan, pentsa egin behar duzu, 25 gabonak beste olentzero izango dugu, baina dena den, bera izango da olentzero. Mhm. Lan izango nahi olentzero, ja. Ederto, bueno, ba, mil esker, Manolo. Ez zuei, Eta eskerrik asko egindako lan guztiagatik. ez, gustora egiten dut, eta egin dut. Ja, pena da, baina pasoa eman Bai, behar dut. txanda Hori da, pasat, hori momentzen da. da. Mil esker. Zuei.